hasi gea bastante ongi, junga markagailuan bueno, 6-3 hola jungea lehenengo 10 minutuak, gero pixka bajoia eduki dugu, empatatu eta galtzen hasi gea, eta deskantsoa nola jungea irabazten 3-0 nola, eta gero deskantso eta gero bigarren zatia nahiko serio hasi gea, eta ondo jolastu dugu bigarren zatia, eta markagailuan jungea, eta gero mantenduz irabazi dugu partidua. Bigarren zatian 3-6 puntu ingurungatik gainetik enjuntzate, esan alare neko gogorra izan dela, ezta? Bai, beti partido mai hontan, partido guztiak oso gogorra dira, eta tope jolastu behar dira minuto guztia, bestela beste taldea azkar harrapatze dizu, eta edo zeinek partidua irabazi dezaket. Aurkariak usurbildarrak ziren gaurkoan, zer moduzko aurkariak edo nola ikusi duzu? Aurten igo dira, lehen urtean igo zian, eta talde serio eta gogorra dek, eta partido honein dute, eta hor egon dira, bukaraino. Esan iazko zuen helburua mailari eustea zela eta urtengo helburu nagusia edo lehen postetan ibiltzea izango dela. Bai, hoi esate dute, serio hasi gea, denboraldia, eta hor goian mantendu behar geha, eta irabazi partido bakoitza, eta hor ibiltzea bukaraino. Eta liga bukaeran hor goian gaude, lehenengo 2 postutan, eta hor saiatuko geha bintzat. Guzti bezala, azkenen liga kompetitiboa daukagu eta partio guztik azkeneko minutura arte horri biliko geha, partioa landuta eta azkenean minutu garrantzitsunetan ondo jolasten badugu garaipena lortu dugu, bestela ez. Bigarren zatian 3-6 puntu ingururengatik aurretik joan zarete, gaiendu egin zarete. Bai, lehenengo zatian ere bai horrelako margina eraman dugu atxeen aldira. Gero beraiek ere jokatu ditute eta beraien minutu honak ere nabaritu egin dira eta gerturatu egin dira, baina gero azkeneko minututan lasai jokatu dugu eta garaipena hartu dugu. Talde gazteak era, orduan borrokatzeko gogo hori badakagu, ez? Eta nabaritu egin da, defentsan batez ere oso gogorri bilia bigarren zatian. Beraiei zeltasunak jartzen erasoan eta azkenean hori gaiendu egin gara.